Arratxon, gabon, laizten gabon guztioi, eta ongi etorriak izan zaitezte. Dakizuenez, Tolosako ekibide etxeak, ditek, 50 urte bete ditu aurtean. Ez da urte muga makala, ez eta nolanahikoa ere, urteotan herriari egin dizkion ekarpenak kultura mailan. Testuinguru honetan, eta urte urreneko hainbat ekimen udazken partean gauzatuko badira ere, gaur, udaren atarian, hasiera bitxi bat eman nahi diogu programa bereziari. Diten ibilbideak mugarri asko izan ditu, eta askotarikoak. Baina bada sustatu dituen ekimen anitzetan, ezinbestean nabarmentzen den ezaugarri bat. Kulturgintza bultzatzea, Tolosako herriarentzat eta herrikideen partaidetzaren bitartez. Eta espiritu horri heldu nahi izan dio zuzen ere, gaurko egitasmo honen sustatzaile den eskultura asteako taldeak. Tolosarron kultur ekintzailetasuna ez baita ohiko, aizue. Ha sido destacable, por ejemplo, Ainhoa Arteta, en un cariñoso mensaje que hizo llegar ayer a los organizadores desde Nápoles, en el que además de felicitar al CID, organización que la ha acompañado a lo largo de su trayectoria, nos animaba a sentirnos orgullosos y orgullosas del espíritu emprendedor en materia cultural que tenemos en Tolosa. Y nos animaba, por supuesto, a disfrutar del espectáculo de hoy. Eskultura asteko taldeak simbologiaz betetako ikuskizuna prestatu digu. Herritar mordo baten partaidetzarekin eta baita kanpoko sortzaile esanguratsuen ekarpenarekin. Eta era berean aurrekin, aurren partaidetzarekin eta aurrei herrigintza eredu hau erakutsi eta ekintzeko asmoz. Beraz, jaun-andreok, ongi etorriak izan zaitezte, Minotauroaren heriotza kontatuko dugun ikuskizunera. Según cuenta el mito, el Minotauro era un monstruo con cabeza de toro y cuerpo de hombre. Aunque el dios Poseidón había ordenado que fuese sacrificado, el rey Minos no lo hizo y lo mantuvo oculto en su corte con desastrosas consecuencias, lo cual le avergonzó tanto que encerró a la monstruosa criatura en un complejo laberinto. Cada 9 años debían ofrecerle 7 jóvenes y 7 doncellas atenienses para que los devorasen, hasta que el valiente Teseo decidió hacerle frente. Jakin nahi alduzue nola egin zion aurre Teseok Minotauro beldurgarriari, nork eta nola lagundu zion, eta zer gertatu zen biak aurrez aurre jarri zirenean, adi oraintxe hasiko den ikuskizunari. Lehen ekitaldia, labirintoaren sorrera. Gaztetxoek labirintoa eraikiko dute pixkanaka, musika eta jolasen artean. Musika ere, poliki osatzen entzuko dugu, Minotauroaren etxeak forma hartzen duen arte. Primer acto, la construcción del laberinto. Los niños y las niñas van construyendo el laberinto pieza a pieza, entre juegos y al son de una música que también se irá definiendo en el proceso.
Jaun-andreok, orkestrako zuzendaria Kepa Martínez de Albeniz.
Bigarren ekitaldia, labirintoaren dantza. Teseok garbi dauka Minotauro akabatu nahi duela. Beraz, bera eta bere lagunak, labirintoaren erdiguneruntz abiatuko dira. Minotauroaren bazka bihurtu behar zuten neskatilekin batera gainera. Herritarrak ere saiatuko dira labirintoan sartzen, beste alde batetik. Iritsiko aldira, erdigunera. Eta zer gertatuko da Minotauroa topatzen badute. Segundo acto, la danza del laberinto. Teseo está decidido a terminar con el Minotauro, así que él y sus amigos se unen al grupo de vírgenes cuyo destino era ser sacrificadas y juntos tratan de llegar al centro del laberinto, mientras el pueblo intenta también llegar hasta allá por otro lado. ¿Conseguirán llegar al centro? ¿Qué harán? Se encuentran con el Minotauro. Juegos de vida, juegos de amor, la cuerda, el escondite, la piedra y el cantar. Me entretengo en el camino, tarareo una canción, imitando a un pájaro que oí trinar. Sueño en volar, sin límites y en libertad. Entretenido en el camino, me olvido si voy a salir o entrar.
traspasamos las puertas que nos hacen sufrir y gozar. Los dioses nos confunden con su silencio y no podemos discernir, mas una fuerza nos empuja a lo largo de un camino que no tiene fin.
Teseo eta bere lagunak labirintoaren erdigunean daude, neskatilekin batera. Munstroaren gobazuloan dagoen guztiari begira ari dira. Teseok garbi dauka Minotauroari aurre egin nahi diola, eta garaituz gero, labirintoan irtenbidea aurkitzeko eta handik alde egiteko plan bat ere badauka. Ariadna bere maiteak oparitutako ari bat utzi baitu bidean, jarraitu behar duen ibilbidean arrastoa utziz. Baina aurretik, bere bidur guztiei aurre egin behar die. Minotauroa garaitu behar du. Tercer acto, la muerte del Minotauro. Teseo y sus amigos están en el centro del laberinto, junto con las vírgenes. Observan todo lo que hay dentro de la cueva del monstruo. Teseo está dispuesto a enfrentarse a la bestia. Incluso tiene preparado un plan para encontrar el camino de salida y escapar si todo sale bien. Seguir el rastro que ha ido dejando por el laberinto con un hilo que le ha regalado su amada Ariadna. Pero primero tiene que enfrentarse cara a cara con todos sus miedos. Tiene que enfrentarse con el Minotauro.
aurkitu dut azkenean ona ekarri nauena, Ariadnaren aria, itzultzen nauen argia, maitasunaren aria da, iluntasunean dizdizka, zain daukadana, askatasunean. Ni deseo, orain, aurre egin behar diodana, gatazka, gainetik kentzeko duena. Gatazka bat, borrokatzera eramango nauena.
bereziak, ausardiaz hiltzen da.
presagio. Muerte. Bajo la niebla espesa. Heriotza zelatan dut nire isiltasunean. Oto egiten diet jainkoei. Sorry.
Hortxe minutoroa, eta segidean danak agurtuko ditugu, mesedez, txalo zaparra bat eskatuko ditugu. Parte hartzeko guztientzako. Urtean zehar lanetan aritu da talde handi bat, eta haiek aipatu nahi dizkizuegu eta haiek ere txalo bero bat eskatu nahi dizuegu. Inigo Aramburu, Jose Misaizar, Berazko Bira Uzorkatea, Peña Frasquero, Zerreria Salaberria, Iñaki Goikoetxea, eta Asun Larrea eta Cristina Martija ikastetxearen eta abesaten ardurarena izan dira. Argizapenean eta osakinetan molatu produkzioak beste txalo bat aritzak. Eta ikusi duzuenez, musika, bikaina, ederra eta dantza aparta ere izan ditugu gaurkoan zezen plazan. Musikaren alorretik hasiko gara, hemen ditugun partaide hauek aipatzen eta haientzako ere gure eskerronik handiena adierazten. Batetik, aur abesbatzak, hemen dauzkaguna. Eduardo Mokoroa musika eskolako aur abesbatzak. Laskorak ereaterako lasko abesbatzak. Eta herri diren gaztetxeko eta samaniego herri gaztetxeko abesbatza baita ere. Kantuan, ez dago Sanderrek soprano bat ere izan dugula gurean. Jaun Andreok, Ana Otxoa. Musika jotzaileei dagokienez, lehen Iñaki Plaza eta Jon Garmendia txalapartariak izan ditugu Orbellan. Eta eren Armaian, Arimaz Ari Orkestra, Eduardo Mokoroa musika eskolako ikasleak. Eren ere iziko Larrañan Akordio Orkestrako musikariak, eta baita ere Tolosako musika bandako, hainbat musikari, eskerrik asko dut. Eta gaur entzun dugun musika, eurek jo duguten musika. Propio sortutakoa eta lortzen dugun, bai? Bi dira musikagileak, konpositoreak, gaurko musika ondu dutenak. Aitor Urundarena eta Iñar Sastre, bietako bat gurekin da. Iñar Sastre, mesedez, zutilutzez zaudaren egitza da. Eta guztiaren ardura musikalean eta musika zuzendaritzan Kepa Martínez de Armeni. Eta zuzendaritzan baurren eskolen anean eta gu gozarazten. Alde batetik labirintoa ere duken aurrak, Tolosaldeko ikastetxe hauetakoak, Amantzako herriko ikastetxera, Laskoren ikastola eta Orixen institutua. Gutxi ezkero botak
segituko dute gau osoa. Eta aldareko neskatilak baita ere, Laskorain ikastolatik eta Horixe ikastolatik etorri dira, txalo bat ere. Antzezaletan, hementxe bertan, hemen goian Armaia baita ere, Xabir Urmazabaletan, Elena Aranbarri zutiko zaitatzen mesedez, eta zentro. Eta dantzan, sekulako alegina eginez, jendea dugu hemen dantzatik. Zenbat ordu pasa dituzten hau guztia prestatzen. Udaberri dantzari talde! Eta toloseko kulturetxeko dantza tailer zauriak baita ere. Danotako txalo handian gure agurrizatzen. Eta dantzari bakarlariak horri ikusi dugu, Deseo eta Minotauro, Enrique de Sousa eta Tiago Luzakeina. Eta zuzendaria eta koreografiaren egile Jaun Andreok Asier Zabaleta aurrera baita ere. Hauraz, Udaberri dantzari taldeko kide bat edo pare bat jungo zaten mesedez zentrora, zezuen presentzia ere nahiko genuke. Koreografia euren kasuan danon artekoa izan da. Eta horre mendu ikaragarria dauka, hortxe txalo daudak ikentzen. Eta, kulturetxeko tailerreko dantzarien koreografia sortu duena eta hemen lan ikaragarria egiten eta dantzan ikusi dugun ezaguna, baina honetan gure maila handiko ikasle eta koreografoa Katixa Perea. Eta hauek dira ikusgai daudenak, ikusten ez diren asko gehiago ere badago, batzuk ez dira aterako, ez dutelako barrera utzi nahi, baina ezin dugu aipatu gabe utzi, Mitxel Peralesek eta batez ere honen alma mater izan den Antxon Elosegik egindako lana, txalo handi bat egiten. Eta noski, dano dakizue, ikuskizun honek baduela, ama bat, baduela hau dana bere buruan asmatu zuen pertsona bat, zuzetaria izan dena, proiektuaren sortzailea izan dena, eta orain txalo eder bat ez jasoko duguna. Nisa Goiburu! Zorionak eta eskerrik asko guztioi, eta ginta jartzeko hitza, edo batuta, makintxoa, berriz ere Kepa Martínez de Albenitzeri emango dugu. Eskerrik asko guztioi, zorionak jartzeko eta gabon daizuela.